Bigarrengo platera eta esan da bezala, oreina. Oso ondo. Hori da. Eta hasteko, lehen da bizi osagaiak esango izkizuet. Udarea, tipula, azenarioa, patata egozia, gatza, gurina, salda, oreina, oreinaren ezurrak, ardo beltza, koinaka, porto, ardoa. Osagaiak esan ditut, ez dia gutxi, eta hauek danak bat egin behar ditugu, ezta? Bai, hori berala martxan jarriko gara, Martxan jarriko gara. nola azkenean baterak forma hartuko du. Forma hartzeko, hori da. Earti ba? Bueno, Listo, hasi. ingo dugu. Ni nahi zanezko zerbaitekin, hori da, zenarioa zatitu, eta zu nahi zunekin. Ez, inbarri dazuna da, Bai. tipula, Bai. tipula barkatu, udarea Bai, zuritu, bai, gero hori da. zati txikitan Egin? moztu, Bai. eta jarri barrazu hemen, gurina baino oso gutxi, bale? Oso gitxi. Honekin nahiko, Bale. zati kantida horrentzako honekin nahiko, eta azukuria baita pixka bat horrela Hori bota, da. eta ura botako diozu, justo kubritu arte, eta irakikien da, joan da dira. Listo, ni... Ni bitarten joango naiz Hori da. oreinan ezurrak Bai. eta tostatzen pixka bat, Earki ba, ni jarri jazu lanian, da listo. jartzen baiazu gero pili aldezunean, Bai, zu eskatu. Su hau Bai, sua mesedez martxan. martxan, Bai, hori da, hola xo. oso ondo, mila esker. Eta, Hemen egingo ezuna da, saltza martxan jarri, ez fondu egiten hasi, ezta? hori da. Hori da. Hortako behar dugu, oreinan ezurrak, eta berdura pixka bat baita, Hemen beratzen denean olioa pixka bat, Bai. botako diogu oreina. Hor ikusten ditut, ja, oreinaren ezurrak ondo zatitu dituzula, Bai. eta zuk oreina nola jasotzen duzu? Osorik eta gero zeuk zatilek egin, o nola? Bai, nik egiten dut lomo osoa ekarri, Ekarri? eta nik gero egiten dut Deshuesatu, osea, ezurra kendu, hori da, bai. Ezurra kentzen diogu, Bai. eta ezurra hori aprobetxatzen dugu egiteko fondo bat, saltza Fondo bat. bat, hori da, ondo. Eta ezurra eta berdura pixka batzukin eta ardot eta pixka batekin, ateratzen da salda goxo bat, Salda goxua. laguntzeko oreinari pixka bat baita ondo gustora gateko. Hori da. Claro, ez dugu esan, oreina pentsatu du beak plantxan egitea, garbi. Hoi da, Ez? hoi da. Kasu honetan hoi da. ez erregozi bat bezala dena nahaztuta zatilak, baizikan saltza bere zurrakin alderdi batetik nahi, Hoi da. eta gero garbi aragila bestaldetik. Hoi da. Oreinan lomua nahiko jugosoa da, Bai. igual izarra izan ezkio, ez da lehorragoa. Orduan horren behar du gixadu bat edo zerbait... Ba, pixka biruntzeko Hoi da, eta laguntzeko hoi hori da. Hoi da, eta salda baita laguntzen dio hortan, eta bueno, beti de, baina hau oso nahiko haragi xamurra da. Xamurra da. Eta orduan ez da behar olako denbora luzea egostea edo ibiltzea, zutan egotea. Hori da. Hau ezurrak hori ondo tostatzen ditugu. Ondo tostatu bai. Bai, batzutan labien ezartzen da, baina kasu honetan Hoi da. gaur hemen gorrituko ditugu. Hoi da, ezta? hemen, berdun da labian edo hemen, Bai. Gauza da, Hoi da. ondo gorritzia. hori da. Egin behar da pixka bat karamelizatu baita, eta orduan gero tozko ez dute, baina berdurakin eta desglasatuko ditugu, berdurakin goitugu baita pixka bat, Bai. baina bueno, ondo da. Dana, azkenean, Garti ba. esako dugu pixka hemen. Bai, garbitu latzai. Bueno, zuk esan da bezala, nik txikitu dut, udari honela, ez da? Bai, oso ondo, imenan. Hori da. Eta hemen, barrura bertan, gurina eta urakin. Hoi da, gurina pixka bat, azukure Bale. baita pixka bat, Bai, gurina zati honekin nahiko? nahiko horrekin. Hori da? Eta, Bai. Bueno, pero zaurtutzen danean botako diota azukria, ez da? hoi da. Edo dana batia, zati azkenean negozien behar du. osea, Bai. Bai, Hori da, dana batea orduan. Bale, ba. Barrura, hori da. barrura Azukure honela, pixka bota baita, azukre pixka bat, nahiko. nahiko, ez da? Bai. Bale, eta ura. Ura pixka botako dira. Bale, ura botako diot hemen. Oso ondo. Ni bitatzen zurrai buelta pixka emango digu, Bai, tostatu egin behar dira, baino errez, bestela engo zaigu sabore txarra eman bai. saltsari. Oaxen, hau hemen, tope martxan. Hoi da. Erki. Hoike utziko ditugu udara, utziko dugu bigundu arte, Bai. eta gero ja birrindu ingo dugu. Baina, bueno, hori bere pausu eramaten du, eta hau, bitatzen oso hori nezurraketa. Bai. Azte honetan, kontatuko ditugu bertan inguruan dauden ibilbideak, mendia Hori da. jo, jetxi, eta gero horian egin ondoren, ba, zer jan behar da, hemen, oreina,
saltzaharrekin eta potente. Hori da. Zu potentia daukagu baita, Bai, izan dizu hasieran ba. Bai. Claro. Nik etxean ez dauket horrelako Ez. lindarra. Jatetxean bai, baino etxeko Etxean zuak, ez. ana, arroltza bat egiteko baita gostatu egin da. Ondo. Bueno, nik uste ni botako dizkiogula, bai, ze bestela Bai, bota. ondoko erretzen izaigu eta hori ez da komeni ere. Ez da komeni, ez da komeni. Gehiegi erretzen bada, gero sabore Bai. ematen dio. Erre guztu ematen dio Hori da. eta... Eta bain berdura botako dizkiogu. Bai, bota. Honek pixka bat Argazki pixkat, desglasatu bai. ingo du. Ondoko azpiko jugo guztia egingo Bai. ditu nastu, osea, jaso, Bai, eta utziko diogu horrela pixka bat Bai. egin dadila. hor pixkat olio gehiago botako dio Olioa fonduan. botako diogu, Bai, bai, botako pixka gehiago, bai. Bai. Ezurra dan hartu dute eta, Bai, bat anatxo xukatu du, bai. Bai. Hori da, bai. eta berdurak eta egiteko oso ondo. Bestela esan dezunean etxeko sukaldia, ohituta bete sukalde hondiak ingo etxea joten gara, galdu Bai. egiten za pixka Bai, hasieran, bai, ezta? bai. Bai. Baituta, Bai. jatetxean eman tazu Hori da. eta bere hartu inarra edo Hori etxea da, jun eta bai. jarri zartaria eta ura ez da berotzen. Deserdin. Eta bueno, Orduan barazki hauek egin zaien goga eta berehala gatoz. hori da. Bale. Baina ez dugu behar ikusten nola geratu dian Bai. barazkiak lak Bai. ostatutea, Bai. ja, ez da enabaritzen ere, ja, dana ja, kasi kolore Bai, urtu berdinekoa bezala, da, hori da, bai, hori da, bai. kasi desagertu egiten dira. Baina, bueno, gero, botako diogu koñaka, Koñaka. bezglasatzeko berriro, Hori da, bai. eta ardo beltza eta portoa. Bila kantidade berdinean, ezta? Hori da, bi Eta kantitate momentu berdinean. berdinean, hori da. Eta bain, utziko Bai, dugu, oportek ematen dira, ze hori, salsa egio gauza betan nola goxotasun. hori da, pixkat. goixotasun hori ematen hori dio, eta da, haragi bat, pixka bat, dultzea edo eskatzen duna, orduan, Ondo etortzen zaio. hori da, Gero hori da. agradezititen da Hori da, bukaeran, ezta? hori da. Hori da. Ez du nekatzen hau beste gero jatekoan. Honek egiten du gustora lagundu. jaten. Lagundu, lagundu. Bai. Eta bestela geratuko zen pixka bat pixu bezala haragia. Pixu bezala. Bai. Eta honek ez dauka misterio handirik ikusten. Misterik handik ez. Hau gero pentsatzen ez, salda urekin bustiko dezula pixka bat? Salakin buztuko Salda, dugu, bai. saldakin, hori da. Eta orain, pentsatzen zatia, Bai. egingo deula plantxan. Hori da. Ordan hau plantxarekin. dana, martxan jarriko dugu, plantxako Hori da. tenien bitartean, Hori da, oso ondo. hau bustiko ez saldakin? Bai, bustingo dugu. Bai. Botako hori da. diogu, Busti? botako diogu salda. Bai. Tapatu arte ez da, Hori pixkat? da. Pixka bat, gehiegi zaie bota ber, ze bestela gero. Naizulako konzentratua pixkat. Hori Beti da. daulako pixkak Hori gehiago da. botatzia, ez da? Hori da. Horrek ez du nahi esatea, ur asko bota eta horregatik atera horra salda hobeagoa. Ez. Orduan Pixkanaka bota ezkero. Hori da. Bai. Hori da. Horrela bitzko dugu, martxan. Martxan, oantxen hasiko da irakiten, dugu gauek emintzen zu gainen ipiniko lagako ditugu, eta bitartean hau plantxan egiteak. Hori da, hori gatzen, pixka botako Hori da, dugu. bai. Plantxa Plantxan, bota bertan, bai. Hori da. Hartuko dugu lixua geho kanpo eramateko. Hori da. Oso ondo, eta horrela. Hartu zezu lixua? Oso ondo. Bale, guazen kanpoa. Hau listo martxan, eta guan plantxa. Bueno, trumoi giruakin hasi gea, Carlos, Bai. eta guan gutxienez bigarrengo platerako goxotzo du da. Gezurra duri ez da. Egun berdinean egala lanien, ez Egun da? berdinean ordurdi baten. Hori da, ze aldaketa, Non aldaketa. Bai. Earki. Hori hartuko dugu. Kare. Eskerta, bai. Hau, ez dugu, pixka markatu ingo dugu. Bai. Zati haragia egiten bada gehiagi lehorra geratzen da. Bai, gero nahi barrutik gustatzen eta pixkat, gorrilla, bai, Hori da, gutxina. Bai. hori da. Gero bakoitzaren gustua ja desberdina da. Hori da. Baino, Hori gero not hartzen danean galdetzen da, nola Hori da. gustatzen zazuea? Punto, pixka gehiago ina, pixka gutxi ina. hori da, gero Oso bakoitzaren gutxi. gustua ja hori Bai. ikusi behar duzte gustatzen zaio, asko ina gutxina, Hori da. baino txokaldetik bestela atera behar du pixka bat gutxiago. Gutxiago. Bai. Ze bestela lehortzen da haragia, Bai. eta jak ez dagoen gixadu baten, orduan geratuko zitzaiguke pixka baten agoan eta ez da ona. Behar du... Gogorra. Eta gero bereizteko orduan baita ere esateko ze haragi klasean zailo Hori baita da, ere. hori da. Hori da, zabori hartzeko orduan, Hori ez da, da? hau da haragi bat nahiko xamurra berez. Bai. Baina egiten badezu gehiagi, ja egiten da, geratzen da ja gogorra jateko. Gogortu egiten da. Hau ez da behar, mazke pixka bat hori, kolore eman, Eta listo. eta Aizu, listo. plantxan egiten nahi gea, eta zuk adibidez itxien zerrakazu, plantxa, parrilla zerrakazu? Parrilla daukaguan. Parrilla Bai, dakazu? bai. Ikatza, egurrena? Egurrena ez volkanikoa edo... Volkanikoak, bai. beira. Bai. Guk Bai.
oso gustokoa dugu gainez, ateratzen Bai. da nahiko oso ongi ateratzen da. Eta bertan adibidez arraiak egiten dituzu? Ez, arraiak ez diogu Ez, egiten, egiten hori bai, arai guztia herria diana, bai. Bai. Han hau oreina, txuleta, Bai, azpizuna, dana, hori da. bai. Hori danak egiten ditugu danakan parrillan. Baina arraieta egiten dugu ja plantxan eta gero ja Labian bukatu. Hori da. Zati da. Hori da. Bakoitza bere itxemak izo duzkagu Bai, gure hori da. formak egiteko, eta Bai, bueno, bai, gurea hori da, eta Eta gustora. hori da. Hori da. Utziko diogu pixka gehiago honi, onda ia pixka zaitik. Aragia baita pixka berotin behar dugu, Bai. eta Hori gaina pixka kanpoan euki deula, ez deula zuzenien atea osgailutikan. hori da. Hortxin pixka euki deu atea eta, temperatura mint esaten dana. Hori da, Hori da. Kanpoko kostra hori indio, ezta? Bai, bai, eta berotasuna baita pixka sartuko zitzaion, eta nik uste hau prest Akatzeko daukagula. moduan, Bai, hori da. bai, eta dugu horrela, primeran. Ya está. Listo, bagoaz. Venga. Horaxe, listo. Bai. Hau, aragila, hemen hau egin da. Saltza eharki dijo egiten. Bai. Eta zei bitzen, hemen gogoratu nola jarri deun udaria, ura, gurina eta azukria. Hori da. Hori da. Azukria zaio ere gehiago bota bertze, bestela ja Gozoegi. gozoegi geratzen da. Pixka bat nahiko da. Hori da, bai. Hau zeiritzen guan birrindu ingo deula, Bai. hortxe bertan igual, ezta? Hori da. Eusko dugu, Hemen, eusko dugu, pixkat. bai. Bitartean guzti gogoratu gure webgunea, nahieran sartu eta txorieneko atarian klikatu eta listo. Horrek testura hona hartzen du, ezta? Hola Bai. birrindu eta listo. Hau, Hori da. Nahiko, iragazi hau gabere prest nahiko daukagu. do, ondo do. Bai. Bai, bai. Honek ez dauke gure ez grumo eta zer, ja ondo pasatuta dugu. Hori da. Eta Listo. begira, batzutan patata erabiltzen dugu, eta kasu honetan udariakin egin dugu apure bat, ezta? Hori da. Hori da, hauen barrun zartu. Bai. Eixe, hau kanpoa. Oso ondo. Listo, hau prest daukagu. Hau prest, Eurina baita prest daukagu. Eta ja, Eurina salda geratzen zaigu bukatzea. Salda, bai. Orduan hau, horretxe. Bai. Horrela, Igual pixka landuko izut honekin. A ber, txinxera. Hori da, bota zula zain niko Ba. daultziko. igual nahiko dugu kantia Bai, horrekin, bai. Hori da. Horrekin, Eta adibidez saltza hau, ez da bestetan bezala, baragizatia botatzen ditugunean gero aragizati horiek atea, eta barazki horiek birrindu, eta hori dana, ez? Kasu honetan izurrekin nola inezkeo? hori da. Baina pixka gehiago Bai. utziko dugu irakiken, eta Bai. bitarten iba jungo gara prestatzen patata. Ah, bai, Azpian bai. joan berdan patata. bai, hori da. Horrentzako daukagu patata, Patata ekarrezila egosi da. bai. Egosita honek ez dauke beharrik hasteko momentuan egostea, orduan egosita ekarri dut, Bai, eta hartuko dut beste tenore batekin, bai. eta Zinguzu? katilu Hemen, txiki katilua. bat, bai, barkatu. Bai. Mentxe, eta oliba olioa baita. Baita, ere? Mentek pixka bat hartuko dut, arratxio bat gutxi bera bera ze dauken, Oso Pixka bat bizkat, hori. hautsi, Zapaldu olen zen, hori bai. da. Patata hautsi, eta gero jugosoa geratzeko, Bai. botako diogu olio pixka bat. Bai. Hori irakiten dakago. Bai, ondo, baina pixkat murriztu ezke hori loditu iten da, ezta? Hori da, Utzingo dut, hori da. Pixkat. Hori da, hori da. honi gatz aztiogu gota, ze botara bagino gatz hasieran, Bai, gero fortetu forte. zitzaigun. Bai, gero azken ikutua emango diogu gatzarana, eta Ba, izan, iepa. barkatu. Bizia doka horrek. Hori da. Oso ondo, ikusten. Bai, Eta behar de olioztatzea bai, pixka batekin nahiko da. bai. Ez du platera aukeratu baino, hausen ondo iruditzen, Hoxe horita? bertan, hoxe Vale. bertan. Garki bat. Azkenean, Ja. nita geratu behar du. Hori da, mentxu utzi. Ziko dugu hau. Hemen, Hori da, azpikaldean. hori, Nolzunek landu. pixka bat. Eskerrak. Hala, utziko dugu hemen. Hemen horrela. Bai, orina moztuko dugu. Bai, mentxu oreina. Oso da. Orina moztutzeko. Ba, oso du nola gatuan. Oso da, razillo bat, hola. Bai, Bai, hori da. Arra razilloa, Bai. Bai, Azkenean jana baita sartzen da bistatik eta bagizu, Bai, txikia bai, balien bada, hori da. orduan Eta ikusten. lehen esan duen bezala, pentsatu ja mendi bueltein da daude, eta Hoi da. orduan, jateko Hoi da. prest. Orduan, dana prest daukagu salsa, Bai. udare Hori purea, da. okaranan krema baita jarriko dioguna. Bai, hemen txan. Hortxe. Eta
markatu nahi salsa garriko diogu azpilan. Abeira hartu, Bai, baita bustiko dugu patata saldakin pixkat. Bai, dana bat egiteko, Hoi ez da, da? hoi da. Bustu pixkat hartzeko. Oreinari beharren egitikan ikusten nora gertzen zaigu salda gozo. Bai, oreinak gainean jarriko zu garbi. Hoi da. Bitartean, osagai guztieko bat egiteko saltza behar, ez da? Bai, oreina jarriko diogu gainean, pixkat. Hortxen gainean, dotore asko. Bai. Eta orain, udaren krema. Una pixka bat. Bai. Gero, okarana. Okarana, nik gaur ikasieten izen barria. Nik Esplikatu zer dan okarana? Okana deitzen dioguan, etxean. Okana. Bueno, inguruan, Bai. baina okarana izan behar du. Bai, eta erderaz nola da, Bai. pixkat. Eta... Habla erderaz, zirula pasa. Hori da. Hori da, Bueno, Eta hor jarriko dugu baita belarra bat hemen, pixka bat. Bai. Koloreo pixka bat emateko. Bizitasun pixkat Hori emateko, da, ezta? hori da. Hori da, pixkat hau. Eta... Hori da, peindu. Eta ze gatza pixkat gainetik nola botatzen duzu? Bai, botako diogu, bai. bota Ze diozu lehen bota diogu, baina gutxi. Bai, Eta hori baina da gero azkenean tekstura, botatzea, bai. ze Hori tak da. honek ematen dio, tak jatekuan, agoan Bai. egiten du aragiakin, tak pixka bat... Ba, dotoria platera, hemen txen, Bai. gaurko bigarrengo platera, azken ukituak ezan da berela astatuko, ostu baino lehen. Udarea zuritu eta satitu, ura, gurina eta sukretan egozi. Orein ezurrak oliotan gorritu, barazki txikituak gehitu eta guztia erregozi. Koinaka, ardo beltza eta aporto ardoa gehitu eta murriztu. Salda bota eta guztia zuestitu. Orein zatia plantxan egin buelta eta buelta. Udare saltza birrindu. Erregoziari saltza atera eta berriz irakin. Patata egozia zapaldu eta oliba olioa gehitu. Osagaiak platereratu eta okarana eta rukulaz lagundu.